herrian irekiko dugu gaur sustraia saioa. Anak eta Andonik kudeatzen duten lastoetxe landetxea bizitatuko dugu. Ondoren, haian egindako potioka enkantea eta Tolosako esneki azoka izango ditugu albiste. Jarraian, Arabako Errioxara joko dugu. Han, Hektorrek bere lanbidea hitz egingo digu. Jateko olibak merkaturatzen ditu Arroniz barietatekoak. Gertaera historiko batekin amaituko dugu, San Juan ontziaren erreplika uretaratzeko unearekin. Xabier Agote dugu proiektu berezi honen arima. Egun batzuk lehenago berarekin izan ginen. Ana Iturbek 12 urte daramatza Beko Abadene landetxea kudeatzen Meñakako erdigunean. Udalak emandako emakida da eta herriko elizaren ondoan dago. Duela 2 urte, Andonirekin batera beste landetxe bat zabaldu zuen Meñakako lurretan pandemia gorabera. Andonik eta Anak nahitaezkotzat jotzen dute lastoetxe proiektua. Una casa rural que... Landetxea da. Eta Andonik eta biok bertan hasi genuen bidea gure bizitzako eta familiako proiektu bihurtu da. Turismo lasaia egitea da gure asmoa. Hil arte bizi da gure leloa. Ona datozenei gure kultura eta gastronomia ezagutzera eman nahi dizkiegu, baina lasaitasun handiz. De forma super tranquila. Y bueno, yo venía de... Nik Uribeko landagarapenerako elkartean egiten nuen lan. Turismo alorrean. Eta behin, Meñakako udal emakida batekin, landetxea hartu nuen neure gain. Beko Abadene. Hortik aurrera, eta landetxea ondo zijoala ikusita, bion artean zerbait egitea bururatu zitzaigun. Gutako bakoitza proiektu eta bizimodu desberdinetatik gentozen. Ostatu hutsa izango etzen zerbait egin nahi genuen. Beraz, Andoni txakolinaren eta ardoaren mundutik zetorrela aprobetxaturik, ekarpen hori egin nahi izan genuen. Para el visitante, vamos. Lastoetxek 4 logela eta egongela zabala ditu. Espazio guztia oso argitsua da eta gutxi apaindua. Lursaileko 11 metro kuadroetan baratzea lantzen hasi dira, artoa gehien bat. Artoa oso ohikoa zen eskualde honetan eta berreskuratu egin nahi dute. Tailerren aldeko apustua ere egin dute tokiko produktuak eta taloen elaborazioa sustatzeko. Hacemos talleres... Ardoak edota garagardoak dastatzeko tailerrak ez ezik, show cooking tailerrak ere antolatzen ditugu. Orain, talo tailerrak antolatzen hasi gara, eta aurten tailer askotxo ditugu. Txakin arto barietateari eusteak garrantzitsua zela uste genuen, galtzorian baitzegoen. Beraz, lur askotxo dugunez, arto hori ereitea erabaki genuen, barietateari eusteko. Proiektuaren barruan, artoa ereiteaz gain, prozesu osoa egin nahi genuen. Artoa txigortzeko labea zahar berritu dugu. Eta gero, errotara eramaten dugu. Antes de llevarlo al molino. Bi landetxeetako bezeroak askotarikoak dira, baina frantsesak eta italiarrak dira nagusi. Landa eremuko emakumeen lana ondo agerian jartzeko gehiago egitea eskatzen du Anak. Baserrietan emakumeak oinarri sendoa izan dira beti eta protagonismo hori aitortzea eskatzen du. Sí se está trabajando en... Emakumeak historian zehar baserrian egin duen eta oraindik ere egiten duen lana biztaratu nahian gabiltza. Eta landa eremuan, lehen sektorean, berdintasuna zabaltzen ere bai. Nahiko korapilatxua da. Un poco complicado. Anak eta Andonik estalpe zahar bat berreraiki eta egokitu egin dute artoa laberatzeko eta plantxan egiteko. Artoa laberatu ondoren, Olabarriko olatxu errotara eramaten dute, ehotzera martxan dauden errota bakanetako bat da. Y a la gente que no es de aquí... Hemengoak ez direnei, arreta ematen die arto irin honek. Oso irin fina baita.
Aurretik txigortu estenarekin alderatuta desberdina da. Tostada previamente y demás. Entonces, cuando está todo laberatu ondoren, Olatxuko errotara eramaten dugu. Errota Olabarrin dago, eta bertan, garai batean bezala lantzen dute. Garai zaharretako errota bakanetakoa dela uste dut. Baina garai batean ingurotan errotasko zeuden, 30 baino gehiago agian. Pues ya no nos queda más. Txakin arto barietatea ekoizten dute. Barietate hau galtzen ari zen eta beste bizilagun batekin batera berreskuratu nahian dabiltza. En la zona de Uribe, en la zona donde estamos... Uribe aldean, hemen alegia, arto irina txakin arto barietatearekin egiten zen. Orain gutxi dago. Beraz, hazitegi bat egin dugu. Eta aurten txakin artoa erein dugu bizilagun batekin batera. Eta gure asmoa baratzea zabaltzea da. Artaburua bitxia da. Txakin arto artaburu guztiek 8 linea edo hildo dituztelako. Eta txikiagoak eta gorriskagoak dira. Un poco más pequeñita, más rojiza. Etxea Europako funtsen laguntzarekin berreraiki dute. Eraikuntzak 2 elementu nabarmen ditu. Egurrezko teilatua eta lastofardelez egindako hormak. Bioeraikuntza esaten zaiona da. Fardelak lehortu eta prentsatu egiten dira, energiaren ikuspegitik sistema eraginkorra da oso. Etxe honi horrela esaten zaio, lastoetxe. Lastoz egina dagoelako. Hemen baserri bat zegoen. Eta aiurri egoeran deklaratu zen. Orduan, zurezko egitura bat egin genuen. Eta hormak, lasto fardel pilatuak dira. Tratatuta daude, ez dira fardel normalak. Prentsatuta dauden moduan ezin da oksigenoa barrura sartu, eta horrela ezin dute su hartu. Eta azirik ere ez dutenez, ezin dute erne berririk bota. Eraginkorra da, batez ere neguan, berogailua piztean. Taller baten antolaketan utziko ditugu Ana eta Andoni, bisitan etorriko zaizkien turista amerikar batzuei taloak prestatzen irakatsi behar dieteta. Proiektu hau oraindik mamitze bidean da, eta lan eta ilusio handia jartzen ari dira. Larun batean, Pottoka enkantea izan zen Aiako testatze zentroan. Enkanteak Euskadiko ganadutegi guztien kalitatea hobetzea du helburu. Eta 2. edizio honetan, 13 animalia errematatu zituzten, ugaltzeko eta zaldi klubetan erabiltzeko. Narciso Arrillaga, Gipuzkoako Pottoka elkartekoak, enkantearen helburua hitz egin digu. Enkante honen helburua da, ahazle bakoitzak eta gure Gipuzkoan dauzkagun kideen artean, beraien kalitatea, etxeko kalitatea ilotzen eta hobetzen juteko aukera izatea. Eta bide batez, lortu nahi dugu zalditegi guztik aukera izatea eta ezagutzia lanerako dauzkagun zaldik eta zenbateneko kapazitatea daukaten Pottoka hauek umeekin zaldiketan egitzeko. Larun batean bertan, Tolosan, esneki azoka antolatu zuten 4. Esnekien postu ugariek eta Euskal Herriko gazta lehiaketak 100 lagun erakarri zituzten. Markina Xemeingo Larruz gaztandegiak irabazi zuen gazta lehiaketa. Esneki azoka oindala 4 urte sortu zen, ja 4. edizioan goiaz, eta helburua izan da beti gaur egun Euskal Herrian ekoizten den esnekian iztasuna bizarazteko eta gizarteari helarazteko. Ganadua garraiatzeko murrizketak zirela eta etzen frisiar ganaduaren lehiaketarik egin, baina horrek ez zion publikorik kendu azokari.
Garai batean, olibondoak oso zabalduta egon ziren Arabako Errioxan, ia mahastiaina olibadi zegoen. Araban oso kalitate honeko olioa ekoizten da, eta horri esker, olibadien kopuruak gora egindu azken urteetan. Arabako Errioxako oliba olio eusko labeldunak gero eta leku handiagoa du merkatuan. Gainera, eskualdeko etxe askotan olibak oraindik ere oso ohikoak dira kontsumo propiorako. Hector Eraso Moredakoa da, eta denda txikietan olibak saltzen hasi da fresko kontsumitzeko. Merkatura iritsi aurretik prozesu luzea behar dute. Lehenik eta behin, egun batzuez garbitu egin behar dira mingostasuna galdu arte. Hectorrek kapazuak daramatza 3 hodiko iturriraino Moredako erdigunean. Egunero bertan garbitzen ditu. Orain egiten ari garena da, ura aldatzea, olibeiz, egunero egiten dugu ura aldaketa hau, eta ura aldaketa hau egiten da desberdinatzeko, kentzeko amargor hori. Ura aldatzen egunero, kentzen diogu zapore amargo hori. Egunean hainbat aldiz garbitu eta ondo eragiten die. 15 egun igarota gozagarriarekin nahasten ditu. Gatza ere bota behartzaile, eta tokiko produktuen aldekoa denez, buradon gatzagako gatza erabiltzen du. Ura aldaketa hau egiten da, egunero, 15 egunetan, 12-15 egunetan, joaten gara probatzen eta ikusten dugunean ja zapore hori, amargo hori kentzen denean, ja usten dugu hau egiteaz. Eta ja, orduan egiten dena da, apainoa prestatu, ez? Salmuerarekin, ni joango naiz Salinias de Buradon herrira, eta han hartuko dut ura dagoen manantial salinotik. Eta salmuera horrekin prestatuko ditut nire olibak. Gozagarrian, belar usaintsuak eta baratxurian hasten dira kontsumitzaileen nahi erara. Eta denbora luzez egoten utzi ondoren, jateko prest daude. Salmuera horretan, ere, zapore berezia emateko, nazten dena da, hainbat belar aromatikoak, adibidez, tomillo, romero, laurel, linojo, eta ere baratxuria jartzen da normalean. Eta ere, bildu ditugu hainbat oliba, saltzeko Merkabilbauen eta Merkabitorian, daukagu kontaktu bat han, zein saltzen ari dena oliba hauek, Gasteizko jendea egiteko bere oliba, etxeko olibak, bai? Olibak 100 urtetik gorako iturri honetan garbitzen ditu. Ura Santa Eufemiako iturburutik dator eta garaibateko biztanleen bizimodua aldatu zuen. Tratatu gabeko ura denez, ez du klororik, eta hori ona da olibak garbitzeko eta kontserbatzeko. Ura hau ez dagoenez tratatuta, da urik hoberena horrelako gauzak egiteko, olibak egiteko, honetarako beharrezkoa da, ura ez dagoena kloroarekin eta orduan hemen izatea herriaren erdian oso abantaila ona da, ez? Hectorrek olibak lonjara daramatza berriro. Osorik partituta eta zehatuta saltzen ditu. Kontsumitzaileen nahi erara beti. Lonjako atean erakutsi digun makina simple eta eraginkorrak olibak partitzeko eta zehatzeko prozesua arintzen du. Oso erraza da, daukagu hemen kutxilla batzuk eta egin behar dena bakarrik da, hori, sartu olibak eta ja egiten dio korte horiek,
egiten nituenak navajarekin, orain asko zerrezago honekin. Bilatu behar da, depende ze kalibre daukan olibak, zulo batean edo bestean. Eta beste mota bat egiten ari garena dela oliba matxakadekin edo apurtuekin, da hemen jartzea, sartzen duzu eta tak, eta apurtzen duzu eta listo. Hektorrekin joan gara olibadietako bat ikustera. 200 urtetik gorako arbolak dira. Arabako Errioxako berezko barietatea da, Arroniz barietatea alegia. Hemen etxolatxo bat berreskuratu du, garai batean oso erabiliak ziren. Aurten oliba uzta ona dator, baina azken hilabeteotan euri gutxi egin du eta ondorioz uzta urriagoa izango da. Hektorrek dena lantzen du era ekologikoan eta era birsortzailean. Lurrarekiko konpromisoagatik egin du horren alde. Manejo honekin saiatzen ari garena da reskatatu lurraren bizitza, biodibertsitatea mantendu eta honekin lortu ustea atzetik datorrenei herentzia hobe bat ustea gu aurkitu gura baino, ez? Berez gizon nekaezina izaki, mahastiak zaintzen eta turismo esperientziak antolatzen ere aritzen da. Aurten hasiko naiz nire marka propioarekin, ardo marka propioarekin, aurten oso zaila izan da ekologikoan mahatzak zaintzea eta produzio oso txiki bat izan dut, eta produzio txiki hori erabaki dut nire horrekin nire marka propioa egitea, eta joaten naizenean olioa saltzera feritxetara, orduan ere saltzea ere ardoa. Esperientzia turistikoak ere egiten ditugu, ere formazioa ere egiten prestatzen ari gara. Poda formazioak, umeekin ere tailerrak hemen olibondoetan, erakusteko modu honetan produzitzea, ondo produzitzea, eta gainera lurra eta ingurumena zaintzen, ez? Kontsumorako olibak banan-banan biltzen dira era tradizionalean. Lurrera erorita hondatu edo zikindu ez daitezen. Metodo berena egiteko olibak horrela freskak, olibaen kurtidak, da ordeñoaz. Ordeñoarekin hitz egitaren ari gara fruta batetaz, eta fruta freska batetaz, eta edozein fruta bezala, fruta hau golpeatzen badu, edo zapaltzen badu, edo apurtzen denean, hasten da oksidazio bat, zagar bat bezala, ez? Eta orduan metode horiko berena egiteko horrela freska, egiteko oliba enkurtidak, da metodo hau, ordeñoaren metodoa, ez? Etxean bakarrik kontsumitzekoa den produktu bat saltzeko ideia, oso ideia berritzailea izan da Hektorren aldetik. Arabako Errioxako olibondoen produktu nagusia olioa izan arren, oliba freskoak ere beste alternatiba bat izan daitezke. San Juan ontziaren erreplika zehatza eraikia ala, fase desberdinak ikusteko zortea eta plazer handia izan ditugu sustraia saioan. Euskal baleontzi bat izan zen 1565ean Kanadako Red Bay aldean ondoratua zama guztiarekin. Euskaldunok aitzindariak izan ginen salgaiak garraiatzen ozeanoan zehar. Ontzi berrian nolakoa izango zen erakusten zuen maketa txikia aspalditik ikus zitekeen Albaolan. Pixkanaka erreplikaren eraikuntza aurrera zijoan. Erakundeen, enpresen eta voluntarioen babesari esker,
gaur egun San Juan itsasontzia ikus dezakegu ia bukatuta. Arotzeriako eta itsas ingeniaritzako harribitxi hau uretaratu baino egun batzuk lehenagoko irudiak dira hauek. San Juan originalaren erreplika zehatza da. Xabier Agote dugu proiektu honen narima. Albaola sortu eta urte batzuetara San Juan baleontzi berriaren eraikuntzan inplikatu zen. Albaola 1987an sortu nuen, ikusita gure itsasiragana edo bere memoria guztiz galduta zegola, eta ikusita hori dana galduta zegola erabaki nuen Albaola sortzea, gure itsas ondare guztia eta gure itsas historia hori dana berreskuratzeko, baina batez ere itsas historia hori egi bihurtu izan zuen teknologia hura edo ezagutza hori berreskuratzen. Itsasontziak egiten, itsasontzi horiekin nabigatzen, eta hau da, hemen egiten egiana, besteak beste San Juan baleontziarekin. Proiektuan hasi zenean, imaginatu ere ez zuen egiten nolako oihartzuna izango zuen lan gogor honek. Pixkanaka, euskal gizartearen pertzepzioa aldatuz joan da, eta gaur egun, euskaldunen eta itsasoaren arteko lotura estuaren garrantzia onartzen dute denek. Lotura hori gure historia luzearen parte da. Egia da, hasiera ez zala batera horrela izan, hasiera izan zen, gure erabaki bat izan zen, hau izan da gizarte zibilatek sortutako iniziatiba bat, eta hasiera nahiko aldapatxua izan zen, batez ere aurrekaririk ez genuelako. Itsasondarearen lanketaren alorrean. Orduan, baina egia da, urteak aurrera junala, ikusi degula, gero eta jende gehiago hurbiltzen zitzaigula, interes gehiagorekin, oso galdera interesgarriak eginez, egitasmo honi esker, gaur egun gure euskal gizarteak, gure historiarekiko beste pertzepzio badakala, eta gehiago hurbiltzen ari dela gure historiaren jatorrira. Urte hauetan, unez zailak ere gainditu behar izan dituzte. Urte hauetan zailena izan da, batez ere, lan hauek danak gauzatzeko, ezinbestekoa zen testingurua, galdutako testingurua sortzea, alegia, ezagutza, lanbideak berreskuratzea, basoarekiko loturak berreskuratzea, eta gizarteratzea baita ere ze garrantzia dakan lan honek. Gure nortasuna, gure itsas historia hain garrantzitsua izan dana, zenbaterainoko estrategikoa izan leiken hori dana berreskuratzea. Hori izan da batez ere erronka. Erronkarik edo zailtasunik handiena hori izan da. Egunik gehienetan oso une politak utzi dituen proiektuaren gakoetako bat, egileen nalimaleko ilusioa izan da. Gauzarik ederrena, zalantzarik gabe izan da, ikustea nola urtetan zehar, bai erakunde publikoak, baina baita ere enpresa mordo bat, eta batez ere voluntariotza sare eder bat osatu dugun, jende atortzen dela bere denbora eta bere lana eskainiz, eta hori da niretzat, segurazki, pozarik handiena. Xabierrek egokieraz gozatzen du, eta ez die nerbiei uzten bera harrapatzen alako une batean. Baliteke urduri ez egotea, baina urduri ez egotea, beti biltzen naizelako etorkizunari begira. Alegia, hau bai, uretara dijoa, baina gero, nik buruan dakatena da, itsasontzia bukatu beharra dagola, mastak egin behar ditugu, zaraitzutik ekarritako izei horiek masta bihurtu behar dira, belak josi behar dira, aingurak hemen egiteko erabaki hartu dugu, eskuz eginak, zutegian, legez zarreko teknikak erabiliz, tripulazioaren arropak egin behar dira eta gauza asko. Orduan erronka oso handia da, eta batez ere pentsatzen egialako 2027an zeharkaldia egin nahi dugula Pasaiatik Kanadara.
2027an, San Juan ontziak hilabeteak iraungo dituen zeharkaldi bat egitea aurre ikusita dago, Pasaiatik Kanadaraino. Gure arbasoen baldintza berberetan egingo da. Eskifaiak garaiko arropa berberak jantziko ditu eta garai hartako janariekin elikatuko dira. Bidaia gogorra eta zoragarria izango da, dudarik gabe. Albaola gure herriko itsasondare oparoa eta herriberako arotzeria berreskuratzen saiatzen da. San Juan ontziaz gain, itsasertzeko txalupak ere egiten dituzte eta ia galduta dauden lanbideetan artisau bila ibiltzen dira. Errementaritza eta sokagintza jendaurrean garatu izan dira bizirik zegoen espazio batean. Albaolak zorionez, oraindik ere etorkizun oparoa du. Albaola sortu genuen 1987an Euskal Herriko itsasondarea berreskuratu eta balioan jartzeko, ezta? Gure asmoa da ildo horretatik jotzea, zaiena egina dago, alegia testuingurua sortzea, taldea sortzea eta jakina etorkizuneko erronkak dauzkagu. San Juanarekin batera beste itsasontzi batzuk zaharberrituko ditugu, beste batzuk eraikiko ditugu, beste garaikuak, bitartean San Juana uretan egongo dela bukatu behar dugu, baina gure asmoa da aldan eta itsasondarearen esparru gehien jotzea, ezta? Hor badagolako asko egiteke. Historio eder honetan, Xabierrek ez du Robert Grenier ahaztu nahi. Ontzi hondarrak 1978 urtean aurkitu zituzten Selma Huxley historialariari esker. Eta jarraian, Robert Grenierren urpeko ikerketa arkeologikoa etorri zen. Izan zen urte askoan Pars Kanadako urpeko arkeologia taldeko burua, berak aurkituzun San Juana Red Bayen, eta berak hartuzun erabakia itsasontzi hau behar bezala ikertua izateko, oso erabaki aintzindariak hartu zituen, eta horri esker, gaur egun San Juana da, mundu mailan garai hortako ondoen ikertuta dagoen itsasontzia eta zientifikoki baliorik handiena duena, ezta? Hori dena sortzaile Robertri, zoritxarrez bera etxean ezinduta gelditu da, gaixo dago, urte asko ditu, baina gure zorionerako bere emaztea Karolin hemen egongo da, botadurarako, eta hori izango da oso momentu hunkigarria ezinbestean. Ontzia uretaratzeko unea, une historikoa da. Sakanako 150 tona aritzegur erabili dira. Mastak jarrigabe oraindik izeiezkoak dira eta Zaraitzu ibarretik ekarri dituzte Nafarroatik. Agintariak eta ikusleak bertan zirela, hilaren 7 ostiralez egun historikoa izan zen. Ontzia uretaratzeak euskaldunen itsasondarea indartzea dakar. Mundu mailako gertakizuna da. Jakina, gure eskerrik beroenak Xabier Agoteri eta proiektu zoragarri honetan parte hartu duten guztiei.